Kontatu, zer berri dakarzu niretzat? Zaharren egoitzara erizainari eta gazte bat etorri omen da. Eta azken bilagunetan, gurekin egongo ditu. Baina nolatan ba, zure etxetik bueltatu nazaituzte. Jakin ezazu, etxekoak igaro batean zuzitzuela. Nik neuk erabaki dut hona etortzea. Balka igaztu, emakume, nuen horrelakorik esan nahi. Eta zer, dantzek azalan parte hartzeko prest? Bai, horregatik etorri nahi. Hori entzun nahi nuen, azkenean ni bezalako norretorkitu dut. Hau posta. Petratxo hori buruz. Zurretik bezala. Nahi duzu, gero eskeletan mugiezako elkarrekin. Zurekin hau zeraketaren izkirin konta da. Baina, zer ikusi zen erarekin? Hori bai emango dela. Berria da, ezta? Bai, martxaren agarte da. Gurinez, bere familia utzi. Egun jauna, nor zara zu? Rosarito, zu eta zure erremedio. Isildu, amodeagatik edo zer gaztale gazpareta. Bale, nahi duzuena, barruan dudana kanporatu behar dut edo... Barruan ongi entzun, sobrinera eta dugu entzun. Horretarako zure barneko sekretuak entzauko behar ditu. Zun grazen egin, hasi izan daiteke antzarona. Zatu zen erakotxia guaiatik. Ikusi duzu, orain zuntxanda da. Geli, hemen ez da inor hasiko bere medizina hartu gabe. Medizina? Mika medizina. Utzi, gizon horrek ez du erremediorik. Tranquilo, no te voy a molestar. Mi suerte estaba echada, ya lo sé. Y seguía en un torrente dando vueltas por tu mente, amor. Lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo lugar. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado, ya lo ves. Marcelina, enebiotzeko Marcelina. Zurekin egon nahi dut, egon beharra dut. Baina, zer derasiorik, zer da izan hau? Azkenean etorri zara, zatoz nire gana. Martzeli, zatoz nire gana. Enebiotzeko azufreko eskorra, zatoz nire gana. Martzeli. Ezin ez berarik nire. Itxaron pixara, ez dago dara. Marcelina, Yo no he perdido la esperanza de tenerte entre mis brazos y ese día de llegar. Desde hace mucho que me gusta así lo que Baina Marcelina. Berriro, orain ikusiko dut. Hartu aurrean, izango zutela erantzua. Petra maitea, enebiotzeko arroza. Ez da berriro. tarde o temprano.